Rekonozimento honen bitartez agerian jartzen da getxok egiten duen ahalegina inguru giroen aldeko kudeaketaren alde eta baita ere kalitatezko zerbitzuen alde. Eta apostu hori guretzako oso importantea da, ez bakarrik gure herritarrei zerbitzu egokiak emateko, baizik eta denok dakigu moduan azken batean gure bisitanteentzako, turistentzako eta bar horrelako zerbitzuak kalitatzeko zerbitzuak prestatu nahi ditugulako, guretzako oso turismo baliabide importanteak direlako gure hondartzak, eta beraz hortan jarraituko dugu. Nik nahi dudana gaur da azpimarratzea horren atzean dagoen lana, inguru giro arlotek egindako lana eta beste eragile batzuek egindako lana, ezta?